gorria bera! Azira beraz, bigarren jardunaldia gizonezkoentza. Zuzen, amabietan, hortxe lanean denak, azirako txampan ditugu. Donostiarrei jadani segundutxo galdu dute, Pedreñak ere bai. Astillero eta Hondarribia branka aurreti zartu nahian. 8 atrás, 9, 10, 1 pierna, 2, acaba 3, ahí va. Minutu erdi orantxe, eta haize boladatxo bat bai, orain gure Toki honetan, 10 kilometroko abiadura izan duen haize boladatxo bat bai. Poliki hori antzemango dute arraunlariek hor. Baserri, hemendik aurrera hasierako txamparen ostean, guztien erantzuna ikusi beharko dugu. Patxal Samar momentuz Pedreña, Donostia une honetan Pedreñaren aurretik da Baserri. Ba, ikusten da horre laugarren kale horretatik irten ez dula ona egin Pedreñak alderantziz, Astillero lehenengo kaletik eta bigarrenetik Hondarribiak 50 paladan atera dira eta gogotsu ez, oraingoz Donostiarra eusten, baino nik uste dute Pedreña aurrea joan neurrian aurre hartuko diola hirugarren kaletikan doan Donostiarrari ez. Hemen txedituzu Astilleroko gizonak, Jon Salsamendik prestatutako kuadrilla. Noski esan beharrik ez dago, dituzten gizonek indartsuenekin honentsuenekin hortxe direla denak. Hankeko lanetan Arostegi eta Zuntzunegi, patroi lanetan Cristian Garma. Hondarribi estropadaren buruan Astillero segundo batera, Donostia 2 segundora, Pedreña 3, Donostiarrak txukun hasiera honetan, Baserri? Ikusten die horre betikoa ez, hemen aulenak edo direla beti denan ahotan daude, eta dudarik gabe ezer galtzeko ez dute da Donostiarrak apurtzera ikusi egin behar, lehenengo luzea egitea gauz bada, eta gero bestekoa geratzen da, eta zer gertatzen den, baina ikusten da hemen Hondarribi Astillero Hondarribi bate-batea hauek ere apurtzea atera diela, dakitelako txanda hau irabazten dunak, atzetik datorren txandan artean sartzeko aukera dula, ez? Hortira, Orbañanozen gizonak Hondarribiarrak, Hondarribi eta Astilleroren artean hortxe dago burruka, Donostiarrak 3 segundora, Pedreña 4 segundora, eta Aitor Balda ere harriturik Pedreñaren hasiera hau aztertuta, ez da? Bai, arraro izaten da, baina pixkat irtenan atzea geditzen mazera, gero saia da esaten estropan berriro sartzen, eta momentuan Pedreña bain pixkat aurre hartu du, baina 3 segundo galtzea nahiko diferentzia da, ez? Donostiakin elkarrekin dejoan, Donostia lan polita iten ari da, ez? Baina hemen ikusten dugu zenolako mugimentua do kanpo aldean, ez? Hortxe, Uartetik aurrera doaz, eta hemendik aurrera beste lehia badugu, beste estropada bat, Hondarribi eta Astillero segundo bateko tartean, 11 bateko atzerapenarekin Pedreña 3 segundora, Donostiarrak 4 segundora. Hemen mendik prestatutako kuadrilla, patroilanetan Juan Mari Lujanbio. Eta gogo berezia, beste pausutxo bat emateko erronka dutela. Hori da Jose Ramon Mendizabalek esandako estropadaren atarian, eta hori konfirmatu nahian hasiera horretan behintzat dena ematen joan dira. Hondarribi aurretik Astillerori segundo bat, une batez 2 ere bai, Pedreña 3, Donostiarrak orain 5 estropada dugu, eta mugimendu pixka bat hor kanpokaldean, eta gero horrezko txandan izango dugunari begira oso adierazgarria orain hor kanpokaldean ikusten dugun mugimendu hori, ontzien mugimendua, Baserri. Bai, eta luze honek daukan bigarren zatian sartuta, ez? Pixka bat hemen irterako metro hauek punta bitartean beste baldintza batzu dira, eta orain ikusten nahi gen hontan ikusten dugu pixka bat zanboloka, ontziak, eta hau beste zati bada luze baten barruan, ez? Hortxe, gure katamaranak eskainitako irudiak, helikopteroa ere bai, hurbileko irudiak eskaintzen hemen Pedreña. Angel Gomez hortxe da, entrenatzailea. Angel Gomez entzate ziklo baten amaiera izango da hau. Gero San Migueliako beste 2 estropada izango dira, baina datorrenari begira atxeden urte hartuko du Angel Lopezek, eta Enrique López fitxatua dute jadanik Pedreñan entrenatzaile lanetarako. Hondarribi aurretik Astillero segundo batera, Pedreña 4, Donostiarrak 7 segundora,
eta mugimendua hor kanpokaldean. Aitor, hor eskotxandari begira, hortan dugu burua demora guztian, bandera hor dagoelako jokoan, guzti dute aukera baina favorito garbiak hor eskotxandako bi bizkaitarrak ditugulako, mugimendua bada, eta behar bada, Pasai aldean ere, Orion ere bai, zergaitik ez izango da itxaropen puntu bat hor kanpokaldeko mugimendua ikusita. Bai, normalean diferentzia atzera kabalin bazoaz, segundo batzun diferentzia balin badakazu, beti itxasua eskatzen duzu, diferentziak itxasun muituarekin beti murriztin dira, indarra, bi tripulazioen arteko indarrak eta txikiagoak izaten dira, zenen edozen olatu batean lau segundoko diferentziatea dezakezu, eta orduan, normalen esaten da atzea balin bazoaz diferentzian itxasua eskatzea, eta, bueno, estropa olatu gehiagik ez dago, baina ize olatua da, eta nasia salto egiteko itxasua, orduan hor dominatzegunak ontzila asko irabazia dauka, Ondarribi aurretik, 2 segundora Astillero, Pedreña 6, Donostia 9, bagoaz Kantabriarrekin, San Jose 14 gora. 5, ahí navega, 6, 7, 8, sigue, 9, ahí hay hoy, 10, ahí va Pelo, peso para Enrique, va Raúl, sigue, ahí va 10, va. Ondarribi eta Astilleroren artean dago burruka. Pedreña 5, Donostia 9. Donostiarrak lan txukuna egiten ari dira, Baserri. Bai, horrengoz ez dira asko galtzen ari da, ikusi da horre lehenengo zati horretan oso txukune atera direla, pentsa Pedreñan aurretik poliki Pedreña badoa, baino alata guztiz 4 segundo bakarra, Donostiarrak lan duin egiten nahi dira horre 3. kale horretatik, eta hemen ies egin ezin dutenak Ondarribi Astillerori da, Astillero usten, eta pentsa, emateko zati egin duten ja, eta segundo bat bintartean hemen ikusteko dago eta denak irabaztera edo gogotsu atera dira, Eusten Astillero, Ondarribi 2 segundoko abantaila du. Horda Munarri, Zama Guadalupeko atraineruan mutilak animatuz. Momentu onak dira Ondarribi errentzat haue. Que nadie mira, acaba y sigue. ¡Ay! ¡Ay! ¡Ori equipo! ¡Remátale! ¡Búscate a Segui! Ontzi bat Ondarribiak Astillerori, 3 segundo, Pedreña 7, Donostiarrak 13. Bai, eta garrantzitsua da abantaila horrekin edo gehiokin ziabogara sartzea, horre momentu honetan arraun luzekin berda, arraun alik eta denbo gehiena itxasuan sartute edukitzea, ontzia saltoik ez inarrazteko, eta hor dago, gakoa ziaboga horreta alik eta denbo gehien ateratzea, eta Ondarribia badoa, poliki segundo bat bi sartzen, eta 3-4 momentu honetan ziabogara iristen oso ondo bideratzen ari die Ondarribiko taldea. Eta brankaz asmatzen ari estena Pedreña da. Segundu desente galdu ditu 7 orain, Donostiak 14, lanak Pedreñako entzat, demoraldi osoan bezala, Aitor Balda. Bai, baina txarrena da estropa ondan gaina, 8 segundoko diferentzian balizara jote modazea, zure aurrean di joanak, bueltain ondorian, bat edo bi olatu zu baino gehiago hartzeko aukera dauka. Orduan hori 8 segundo 10-12 bueltatzen dira, orduan ja, diferentzia oso handia da, eta, bueno, nik uste dut Ondarribia estropa oso politen dira, Gipuzkoako txapelketan eta bai klasifikatorian ere estropa da politak izutun, nasia da honean, nik uste dut Ondarribia esperientzako ontzi badala, eta ondo moldatzen da, eta diferentzanekin nintzen mani bada barizara, nik uste dut garai atatzeko ibiluko dala, ez dakit, Pedreñako Astillerok alizango duen irabazi, baina bueno, hori bilduko dira nik uste, bilek. Astillerok zailkatze egunean, brankaz lan hona egin zuen, gero poparian ez zuen horren beste asmatu Baserri, ea gauza gertatzen den, baina gauzak doazen bezala, txanda hau irabazteko, aukera gehiago Ondarribiarentzat. Bai, Ondarribia oso txukun lan egiten ari da eta aurretik joteak ematen duen animo hori, Astillerok lehenengo kalea du, inorgen nahi ez duen kale hori, eta orain esan luzean zati herri bat kaleak ez dula zer ikusiri, itxasoan arraun egitea daudelakoz denak,
baino Hondarribia poliki aurrera doa eta horrek ziabogara oso garrantzitsua da ziabogara hori iztea, ez. Bigarren kaletik Hondarribiarrak izango dira, lehenengoan maniobra egiten. Baina Erne,